eskerrak denai gaur hemen, aretoa betetzagatik, eta, egun hauetan, Euskaraldiko egun hauetan ere, hemen zaudeten, norbanako zein arigune guztiak hartutako konpromisoagatik, baina, eskertu nahiko nuke, egun guzti hauetan egindako ekitaldietan, eta gaurko honetan ere, antolaketan, buru belarri, ibili zaretenei batez ere, Aitor, zuri, Itzarotik Maria Jeta Beleni ere, eta Ortiziko udaleko Maite eta Izaskun euskerako saileko langilei ere, bereziki eskerrak denei, baina bereziki zuei hau posible egiteagatik. Ortiziko udalean 59 langile nahi zinegotzik eman dute izena Euskaraldian, eta 7 arigune sortu ditugu, bakoitzak bere esparrutik tiraka, konpromiso honi pixkat eusteko, eta bakarrik esan poliki-poliki kosta egiten dela fruituak ikustea, baina ikusten ditugula. Udaletxean ere poliki-poliki bagoaz gazteleraz sortzeko dinamika horiek iraultzen, eta akatsak egitea ez da sekula pozgarria izaten, baina nolabaiteko justizia poetikoa ere bada, askotan badakizu euskaldunok beti itzulpenetan zenbat sufritu izan dugun, ohituta gaudelako tamalez gazteleraz sortu eta ondoren euskarara itzultzen, zorionez egoera hori batzutan iraultzen da, eta oraintxe bertan agian gaztelerara itzultzen da euskeraz sortutakoa, eta behingoz, gazteleraz irakurtzea bakarrik ohituta dauden horiek badakite zer dan itzulpenean akats horiek izatea, ezta? Fruitu txiki eta emankorrak dira, espero dezagun poliki-poliki euskeraz bizitzeko aukera izan dezagun, eta, eutxi konpromisoari. Euskerak Ortizian erronka berri bat du, erronka berezi bat, eta erronka honi aurre egiteko borondatea badago. Bolondresak badaude, Itzaro ez da ibili bakarrik, bide lagunak izan ditu 25 urte pasatxo hauetan. Izan ditu euskararen militanteak, eta izan ditu bolondresak, izan ditu elkarteak. Atzetik baitare, babeslana egiten eta eskua luzatzen udala. Beraz, guzti hori nolabait balorean jarri beharko genuke, balorean jartzen du Itzarok, eta sensazio bat daukagu, baina uste dut batzutan sentitzen gehala epeltasunen bat hor somatzen dugu gure inguruan, ez da, euskara mundu honetan. Ez dakit, ia konbentzitutatu gauden eskolak euskalduntze lan hori egiten duelako, herritarrok ez daukagula hor beste zer eginik, eta nik uste dut osoek oker gaudela, danon beharra dago. Kalean euskara hitz egingo bada, kaletarrok ere euskaraz hitz egin behar dugu. Eta hori herri honetan askotan ez da entzuten. Orain, banan aipatuko ditut, arigune bezala, izena emandako taldeak, eta ez daude danak hemen, batzuk ezin etorriara izan dute, eta orduan, agiri txiki bat, diplomatxo bat emango zaie, nolabait, arigune horren oroigarri isa. Aurrenekoa izango da, Goierriko Bertsotzale elkartea. Segidan, Oianguren Institutua. Oiangu Guraso elkartea. Ordiziako Urdaneta Eskola Publikoko komunitatea. Ordiziako udala.
Ordizia, EH Bildu. Landarlan, Ingurumen Elkartea. Ordiziako EAJ udaltaldea eta Ordiziako Uri Batzarra. Ordiziako Rubet Elkartea. Argiberri Elkartea. Goiener. Ametsbide Elkartea. Su Eskola Gipuzkoa Fundazioa. Emanaurre Taldea. Delikatuz. Burrun Bazale Txaranga. Irakur Taldea. Tanden Komunikazio Grafikoa. Goierri Eskola. Goierri Irrati Telebista. Jakintza Ikastola. Eta Jakintzako Guraso Elkartea. Eroski Ordizia. AEK. Etorri ez direnei, laraziko zaie posta bidez edo eskuz entregatuko zaie, bakoitzaren ariguneari emango zaio. Aurkezpen handik ez du behar, baina amets hartzaiuz, zuen eskubitik. Maialen Akizu.
Eneko Araiztegi, eta Ane Zuazu Bizkar. Joen bai, altxa labuok mesedez eta agurrekin ekingo dieu saioi. Arratsaldeon ordiziarrok goita bedena betean, Euskaraldia nola heldu den bere kanpaina fuertean, ordutegian ta tabladuan gelditzen zaigun tartean, ea saio bat kabitzen degun 8 txiki batean. Mikroa ez dut lagun, ta zeinen ezagun, testigantzak entzun da nere bihotzak bum. Itz ederta politez baitzerate jardun, bertxok baino potoa tankamotza lagun, euskeran arrastu eta lokaztu dezagun. Arratsaldeon zuen aurrean, jarri gera atseginez, lehen bideo bat osatu zaigu, Euskaldun jator da finez, arigunen omena gero, osatzearen aleginez, orain kantuan saiauko gera, ilusioz eta grinez, Euskaraldia buka dezagun, euskeraz jolas eginez. Abendu hotza hasia dugu, ta dardarak ze trantzea, zine garaian berotu dira, aurrea eta atzea, baina ostirala eta ordu hau, gehiegi da goxatzea, saioan ea epeldu dena, lortzen dugun freskatzea. Bueno, eta bain bai, lanei ekingo dieu, hasteko Ane eta Eneko. Bueno, biok gaztek zeaten aldetik, ohituta egongo zeate honezkeo, baino zita bat irakurri behar dizuet. Gazteak luxuzaleak dira, ezibide txarrekoak, autoritateari iseka egiten diote, eta ez dituzten nagusiak bat ere errespetatzen. Garbi esateko, gure gazteak oso gaiztoak dira. Oso aktuala ematen dozita honek, baino Kristo aurreko 450 urten Sokrates filosofo ezagunek esandakoa da. Orain hainbeste urteta orain, ze gaiztoa den gaztea, tokatu zaigu hori entzunta, komeni gizan astea, baina 400 Kristo aurretik, ze urtea, ze bakea, jakin nahi nuke orduan zertzen gaztetxoa izatea. Ez dakit nola hitz egin zuen,
modu hortan jende gaztez, nik gaztea fin konsideraudet, berdin igande eta astez, gaurtik aurrera ane badakit, naizenekien nik batez, filosofoa eta inuzentea, bi gauzak zela Sokrates. Eta gainera liburutatik ez dute oraindik kendu, batxilergota azterketetan bere hitzek ze sostengu. Pentsa denbora pasatu dela, zenbat gauza den mantendu, gazteak zartuz joaten dira, ta esaldiak irauten du. Bai esaldia garbi daukagu, guk ez tegula oraingo, oain 200 urte esandakoak, gauzonik ez du emango, baina zu lasai beraren hitzak, gutzat ez ziren joango, oain 200 urte esan bazuen, gugatik etzun esango. Bueno, ematen donez, Gabonetako oain arteko arau zorrotzoiek arintzea dihozte. Etxen 6 pertsona bildu beharren, 10 bildu ahal izango gea. Gaueko 10etako etxen egon beharren, egun batzutan ordu bat erditan. Eta erkidegotik atea ahal izango du kasu batzutan. Zuk Maialen, abantaiak besteik ez dizkiozu ikusten. Ametxek ordea ez dauke hain argi. Aspaldi hontan birusta arau badira 1000 ataken, bai baina Gabon afari hoiek ni asperturik naukaten. Zeinbait koñadu edo koñatak ez isiltasun ezpake, 10 6 jetxita bentaja jarra litzake. Orain artean naiz egon geran, goikoekiko kritikan, osabazarra urtean bitan, etortzen zaigu bisitan. Bera eskuindarra peto-petoan, segitzen du oraindikan. Aurtengo hontan ez da izango, diskutitu beharrika. Nola Gabonak sortzen dituzten geuk dirua gastatzeko, adiskidetu ezin direnak beharrean elkartzeko. Ni neu bakarrik gustora nago inortxo gabe etxeko, beste platera bat nahikoa dut olentzero etortzeko. Olentzeroke aurten badaukan, diru laguntza beharra. Bazkarik die eskastuetan,
hori ez da alde txarra. Karterak eta gure dietak, dauka mesede eharra. Aurtengo hontan postren iazko, Tobleron eta sutxarra. Baina hau nola bete liteken nahiko nuke galdetzean. Zeinek kontatu 6 edo 10 hogeikin dagon etxean. Zeinek kontatu zenbat kutxarak ustuko duten heltzea. Kostako zaie hainbesteraino udaltzain kontratatzea.